www.radiofocha.info. Black Fridaya gazteon prekarizazioa areagotu egiten du. Gazteok erabili eta botatzeko langileak gara Nafarroan, lanaldi partzialekin lan egiten dugu, aldi baterako kontratuekin, eta hori dela eta Ernaiko eta Labeko kideak gaur egoera gordina usalatzeko kaleratera gara. Kapitalak ordaindu dezala! Kapitalak ordaindu dezala! Eta krisi! Labe kapital! Eta krisi! Labe kapital! Black Friday mugari gabe kontsumitzeko sortutako ekimen bat da, gure emozioak, gure bizitzak diruaren bidez merkaturatzeko. Eta guk hau salatu nahi dugu. Mundu mailako pandemia batean gaude, botere politikoak esaten digu harreman sozialak mugatu behar ditugula, baina aldiz bultzatzen duena da kontsumo basati hau ahalik eta gutxi batzuek ahalik eta diru gehien batzeko. Hau da kapitalismoaren logika zentzugabekeri hau, eta horregatik gaur kalera atera gara. Ahotsa puntu info.